Amak Durangoko kartzelagaz harremana baukala. Bai, hori ja, boi, izango ziren 4 edo 5 urte geru hau. Nik usen dut, igual 6 urte eukiko naban, nik ez dakit bai. Ezin naz konturatu, ezin jotatara kontuek, baina aba joaten zan, bai. Baina konta be, zelan jakin zinuen Durangon kartzela bazegoala. Bai, bueno, ama joaten zan kartzelara, antrabateri ikusten txiloetxe zeri. Eta ni beti beragaz joaten itzen. Eta lehenengotan emoten zaban muñeko txikisek, berak inje trapuzkuek, eta gero emon zaban muñeko handi bat. Hankaluze batzukin, eta bueno, ni etxeko trapu guztisek, ibiltzen itzen hartzen da erueten aban, baina ama beti joeten zanien, joeten itzen neu. Eta ama, zautu zaban andra horreri, Doña Catalina eta Doña Josefina, Doña Catalina eta han bizi ziren, Barrenkallien, Zarauzkuek. Eta nire ama Mendarokue, ba, harrema asko euki ginun. Eta joeten ginen, ba, etxeara asko. Eta nik usen dut arek, ezautu dabiela andra horreri, hori izin zan, madrileña bat, Zarautzen, beranean da Zarauzkue. Eta horregatik hasi izan ama joeten. Eta gero etorten ziren neskabi oso, bueno, gaztiek, 20 piko urtekuek, baina oso guapak etorten ziren Zarauztik bizitetan txiloetxe zeri bebai. Eta zuk ez dakizu siluetxezek ze izen neukanpez, ez da? Ez, hori ez daki. Nien gogoratzen az, andra bat guapetora, ule ederrakin, ule holan ederra, eta bera altie, guapa, baina guapísima, hori bai, gogoratzen az. Eta ez dakizu orduan segaitik sartu erien pez? Ez daki. Eta bizitak zelakoak izaten ziren? Bizitak ba, laburrek izaten ziren. Digo koratzena sartu eta reja batzuk, baltzak, lodiak, eta kuadro bat, ez txikisek, eta kristal barik. Hori gogoratzena. Eta buñeko txikisek antik zelan emoten zaban. Eta arduan eskue ikutu zenki edo? Bai. Hori gogoratzena, bai.